Kaixo, gaur Martera joango gara, eta ez naiz horrela jantzi ara joateko lasai. Mars 2020 misioak urtebete betetzen duenean planeta gorrian egindako aurkikuntzen eta han ikasitakoaren errepasoa egingo dugu. Ez hori bakarrik, misioaren arrakasta eta meritua gugandik oso gertu egiten den lanari ere zor zaiola erakutsiko dizuegu. Adibidez, hemen. Arabako Parke Teknologikoko gela zuri honetan, oraintxe bertan planeta gorria esploratzen dabilen Perseverance roverraren hainbat elementu garatu zituzten, eta laster abiatuko diren beste misio batzuk ere prestatzen ari dira. Eta ez da Marteren esplorazioan parte hartzen duen euskal erakunde bakarra. Marteko operazio zentroa bisitatuko dugu Leioako kampusean, non besteak beste, lan aginduak zuzenean roverrera bidaltzen dituzten. Eta Marteren atmosferaren ezagutzan egindako azken aurrerapenak ezagutuko ditugu Euskal Herriko Unibertsitateko Planeta Zientzien taldearen eskutik. Espazio esplorazioa hementxe bertan ere hasten da. Gaur Marte, bihar unibertsoa. Ongi etorri Teknopolisera. Martera iritsi eta urtebetera, Perseverance jasotzen ari den laginen datuak lurrera heltzen ari dira, eta nazioarteko lantaldeek aztertzen dituzte. Leioan gaude, Marteko arroken konposizioa aztertzen duen 3 eragiketa zentroetako batean. Hemen informazioa jasotzen du IBEak, Euskal Herriko Unibertsitateko Ikerketa eta Berrikuntza Analitikoko taldeak. Gorka, emozionatuta nago, ezta? Marteko operazio zentroan gaudelako, eta hemendik kontrolatzen da Marten dabilen Perseverance. Hala da, ezta? Bai, hemendik kontrolatzen duguna da, Supercam instrumentuan egiten dituen neurketak, beraz, alde honetan, egin dezakeguna da, han jaso diren, egin diren neurketen, informazio hori jaso dezakegu, hori tratatzeko, ikusteko, interpretatzeko, eta gero beste alde hortan egiten duguna da, han egingo diren neurketa berri horiek, esan non neurtu nahi dugun, zer teknika erabili nahi dugun neurtzeko, eta zer aztertuko dugun. Ongi ulertu badut, zuek esaten diozue, zuek eta beste jende gehiago esaten diozue Perseverantzin nora jo behar duen, ze lagina hartu behar duen, nora begiratu behar duen Supercam horrek. Bai, printzipioz, roverra gelditu egiten denean, hainbat argazki egiten dira bere inguruan. Orduan gero argazki horiek erabiltzen ditugu, eta ikusten direnean, harri hori interesgarri izan daiteke, hor dagoen lurra interesgarri izan daiteke, erabaki behar dugu, zehazki non neurtu, eta gure instrumentuak dituen teknika desberdinetatik zein erabiliko dugun kasu bakoitzean hor neurketa horiek burutzeko. Modu sinplean esan da, zuek ikertzen duzuna da, Marte, planeta gorria, zer ez egina dagoen, ezta? Bai, printzipioz, kimikoki. Eta hori egiten duzu Supercam gailu, miragarri, miresgarri horren bitartez. Zer egin dezake Supercam horrek? Supercam hor daukan buru horretan ikusten duguna ziklope moduko itxura ematen diona, lente horren bidez erabili aldira teknika desberdinak. Perseverance roverraren Supercamak arrokak eta lurzoruak aztertzen ditu kamera, laser eta espektrometroekin. Laserra bi teknika desberdinetan erabiltzen da. Lehenengoan, zenbait metrora aztertu nahi den arroka berotzen du laserrak, lurruna sortu arte. Askatzen duen argia, aztertutako elementuaren konposizio kimikoa ezagutzeko neurtzen da. Laserra Raman espektroskopiarako ere erabiltzen da. Espektroskopia horrekin, arroken konposizio molekularra analizatzen da. Hirugarren tresna batek, eguzkiak laginean duen erreflektantzia aztertzen du. Eta hala,
aztertzen ari diren laginen mineralogiari buruzko informazioa ematen du, material organikoak zuzenean bilatzeaz gain. Azkenik, Supercamek mikrofono bat erabiliz ere eskuratzen ditu aztertzen ari diren laginen datuak. Sorpresarik aurkitzen ari zarete? Bueno, oraingoz nagusik ikusten direnak dira harri volkaniko mota desberdinak, baina printzipioz volkanikoak. Sedimentarioak oraindik ez ditugu aurkitu, baina bueno, printzipioz deltara helduko garenean pentsatzen dugu hor bai aurkituko dira. Zuek misioan izan zarete hasieratik, ezta? Bai, bueno, gu sartu ginen 2015ean Supercam taldean eta gure hasierako lana izan zen Supercam instrumentuak kalibrazioak edo egiteko egin behar zen txartel horren prestaketan eta hor dauden 22 lagin horien homogeneitasuna aztertzea. Meteoritoak, inoiz ikusi gabe negoen, hain gertutik meteorito bat, eta hauek nongoak dira? Hauek biak Martetik abiatu ziren. Marteko meteoritoak. Biak Martekoak dira, mota ezberdinetako meteoritoak dira, baina... Zuek erabiltzen duzeu, konparatzeko, ezta? Hau Algeriatik etorri zen eta hau Antartidatik. Konparazioa da, ezta? Helburua, meteoritoak hemen eskura izatearen helburua. Eta ikastea, Marten zer dagoen jakite aldez aurretik. Eta arroka volkanikoarekin berdin. Gauza bera egiten dugu, aztertzen ditugu, eta horrela jakingo dugu ze nolako mineralak aurkitu ditzakegun Marteko harrietan. Harrietan, ezta? Ze material da, hor borobiltxoan barruan dagoena? Borobil hori da kalibrazio txarteleko lagina. Kasu honetan, piroxeno bat da, eta piroxenoa da silikato bat Marten sarritan aurkitzen duguna. Eta horregatik? Hori, aztertu gendun, jakiteko zenolako homogenitatea zeukaten laginak, gero ziurtatzeko ailegatzen direzen emaitzak kalitatezkoak. Datuagonak direla. Misioa oraindik ez da bukatu, ezta? Zer gelditzen zaigu ikusteko eta ikasteko? Bueno, oraindik hasian gaude, ez du urte bat ere egin, beraz oraindik gutxienez printzipioz beste 4-5 izango lirateke, baina gero luzeago ere izan daiteke orduan. Orain gaude kraterraren erdinguruan, kraterra aztertzen, beraz harri hori volkanikoa den. Gero pasatu beharko gara deltara igo beharko da, ze hor altuera badago, eta hor beste harri mota desberdinak egingo dira, eta gero kraterretik irten egingo da, eta kanpoan beste harri mota desberdinak aztertzea, aurkitzea espero dugu. Orduan, oraindik luzerako lan. Bai, pelikuletan bukaran jartzen duten bezala, ez du bi kontinuit, ez da? Hau ez da bukatu. Bai, oraindik asko falta da. Marteren esplorazioa 60ko hamarkadan hasi zen. Errusiarrek 2 aldiz huts egin ondoren, NASAren Mariner 4 zundak planetaren inguruko lehen irudiak bidali zituen. 1965 urtea zen, eta lurtarrok lehen aldiz ikusi ahal izan genuen, basamortuz eta kraterrez osatutako paisaia berezi hura. Handik 6 urtera, Mariner 9 planeta gorriaren orbitan jarri zuten, Marteko lehen satelite artifiziala. Ia aldi berean, Mars hiru sobietarra izan zen marteratzea lortu zuen lehen zunda, baina 20 segundora lurrarekin kontaktua galdu zuen. 1976an lehen zunda estatubatuarrak iritsi ziren, Viking 1 eta 2, eta Marteko lurrazaletik egindako lehen argazkiak bidali zituzten. Bi espazio agentzien hainbat porroten ondoren, 1986an 2 zunda iritsi ziren, Mars Global Surveyor orbitadorea eta Mars Pathfinder Marteko lurretan ibili zen lehen roverra. Hogeita 1. mendea Mars Odyssey misioaren arrakastarekin hasi zen.
Gure aldameneko planeta kartografiatzeko enkargua zuen eta zer eta izotza aurkitu zuen. 2003 urtean, Europako Espazio Agentziak oraindik martxan dagoen Mars Express zunda jarri zuen Marteko orbitan, baina misio berean bi gelbiak kontaktua galdu zuen Marteko gainazala zapaltzerako. Urte berean, Estatu Batuek bi rover bidali zituzten, Spirit eta Opportunity, eta izotzaren presentzia baieztatu zuten. Handik gutxira, Mars Reconnaissance Orbiter bidali zuten ur likidoaren bila. 2012an Curiosity marteratu zen. Aurreko roverren tamaina bikoitza zuen eta Marteko lurra eta arrokak aztertzea zuen helburu. Aurkikuntza garrantzitsuak egin zituen besteak beste, iraganean bizi mikrobiologikoarentzako baldintza egokiak egon izanaren zantzuak. 2021an Txina izan zen planeta gorrira iristea lortu zuen 6. herrialdea, eta hango lurrazalean rover bat jartzen zuen 2. Zhurong izenekoa. Marteko automobil parkea osatzen azkena Perseverance izan da, laster beteko du urtebete Marteko lurretan. Giza teknologia aspaldi iritsi zen Martera, pertsonak noizko. Kaixo, zientzia planetarioen taldeko kidea zarazu, zuek espezialistak zarete, ezta? Hor goian, kanpoan dauden planetetako atmosferetan, ezta? Bai, hori da, geuk eguzki sistemako atmosferak ikasten ari gara. Batez ere Jupiter, Marte, baina beste guztiak ere bai. Euskal Herriko Unibertsitateko zientzia planetarioen taldeak urteak daramatza begiak Marten jarrita, hango aldaketa atmosferikoei begira. Talde horren ikerketa lan xeheak tamaina handiko izotzodei berezi baten dinamika erakutsi zuen. 1800 kilometro luzeko eta 150 zabaleko hodei baten hain zuzen. Beaketaren emaitza zientzia aldizkari nagusietan argitaratu zen. Gaur egun, Perseverancetik iristen diren datuek planeta gorriko klima eta atmosfera hobeto ezagutzeko aukera ematen diote taldeari. Oso dentsitate txikiko atmosfera da, 195 CO2 osatua, ia 103 nitrogenoz eta 102 argonez. Gainera, oksigenoaren, uraren eta metanoaren aztarnak ditu. Hortaz, ezaguna zen zuentzat Marteko atmosfera, azken urte honetan izan duzue sorpresarik? Ez genuen espero hainbat hauts aurkitzea, Perseverance dagoen lekuan, Jezero krater, hainbat hauts jasotzen da atmosferara, biak zurrunbiloak eta haize gogorra dagoenean. Atentzioa eman didan kontu bat eta hor behan argazkiak ikusten ari zinetenean, planeta gorriaren zerua edo, han ikusiko genukena laranja izatea, ezta? Hori harrigarria da. Bai, argia atmosfera bakoitzean interakzio ezberdinak daude atmosferan, eta horrek egiten du zerua kolore desberdinez ikustea. Marteren kasuan laranja ikusten da, zerua, urdina ordez. Hemen gasarekin, atmosferaren gasarekin parte hartzen du argiak eta azkenean zerua urdina ikusten dugu eta han hautsak egiten du laranja ikustea. Perseverancegan segiko du lanean, zuek ala ere konexio zuzena duzu, ezta? Misioarekin. Informazioa zuzenean jasotzen duzu. Bai, guk misioaren zientzia taldearen barne gaude, Atmospheres Working Group deitzen dena, eta hor barruan hartzen ditugu datuak egunero. Egunero segunduro neurtzen da hor, variable meteorologikoak, eta urrengo egunean guk analizatzen ditugu zer aurkitzen dugun. Esan dugun bezala, zarete Marteko meteorologoak edo Antonia Izpuru, edo? Izan daiteke, ez da, bihar seguraldi egingo duen asmatzeko gai zarete, ez da? Bai, helburu nagusia hori izango litzateke. Geure modeloetan
simulazioetan garatu, eta haiekin ikasiko dugu zelan, adibidez, hautsek haitzak nola sortzen eta nola edatzen diren. Hori oraindik ez dago ondo ikasita. Eta zergatik da garrantzitsua bi adibidez Marten zer eguraldi egingo duen jakitea? Bueno, gizakiaren esplorazioaren barne, geuk eguraldia nola den ondo jakin behar dugu. Azkenean instrumentazioa eta guzti, guk instrumentazioa asko behar dugu Marten bizi ahal izateko. Eta instrumentazio hori kaltetuta ikusten da hautsarekin eta adibidez teknologia ez da berdina hain temperatura hotxetan. Elektronika eta guztia izan behar da Marteri moldatu. Marten, Perseverance aipatu dut, Marten zuen begiak esango genuke Perseveranzek daraman meda, erreminta edo gailua da. Zer da meda eta nola funtzionatzen du? Meda Mars Meteorological Dynamics Analyzer estazio meteorologiko bat da. Humeditatea neurtzen du, temperatura, presioa, haizea, eta horrekin, gainera hauts kantitatea atmosferan, eta horrekin batera, termodinamika beste atmosferetan prozesu termodinamikoak nola diren ikasi ahal izango ditugu. Ikertzaileek lanerako behar dituzten datuak eta informazioa lortzeko teknologiarik aurreratuena behar da. Teknologia hori, hein handi batean, Euskal Herrian ere diseinatzen eta sortzen da. Zain zeundeten. Bai, ongi etorri. AUBS enpresa ingeniaritza bat da. Eta Marte bezalako ingurune konplexuetan erabilgarriak diren gailuak diseinatu eta garatzen dituzte. ¿Y para eso utilizáis? Eta horretarako azpiegitura hauek erabiltzen dituzue. Zer dira? Beno, azpiegitura hauek eta beste batzuk erabiltzen ditugu. Ingurune ekipoak dira. Ireki daitezke? Bai, ongi gozaldu baduzu, astunak dira. Sí que pesa. Astunak, bai. Ekipo hauetan, garatzen ari garen teknologiak jasan beharko duen giroa simulatzen saiatzen gara. Marteko edo beste planeta bateko espazio baldintzak. Ingurune ekipo hauen lana misio osoa irudikatzea da. Jaurtiketan nolakoa izango den aztertzeko igotzea simulatzen duen biberragailu bat darabilte. Ondoren, orbitako giroa simulatzen dute. Horretarako, ekipoek hutsean egon behar dute, eta laborategi normal batean baino temperatura tarte asko handiagoa lortzeko gai izan behar dute. Marteren kasuan adibidez, 0 azpiko 90 gradutik 120 gradura. Perseverance roverra duela urtebete marteratu zen, planeta gorria esploratzeko 7 tresnarekin. Tresna horietako bat da MEDA, eta AUBS enpresa teknologia horren atzean dago. ¿Y cuáles? Eta hemen zeintzuk dira zuek garatutako tresnak. Gure ekarpena da MEDA tresnaren haize sentsorea. Hor ikusten dena zabalgarria da, handia eta zuria, bestea estatikoa. Gero roverraren buruan dagoen Supercam gailuan ere lagundu dugu, Calibration Target deiturikoan. Lurreko 23 lurlagin dituen taula bat da. Marten aurkituko dituztenen oso antzekoak direla uste dute zientzialariek. Gehien txunditzen hauena da, oraintxe bertan, Perseverance lanean ari dira. Gu ere txundituta gaude. 50 milioi kilometrora. Hori da.
Espazioan lan egingo duten gailu horiek guztiak laborategi batean esperimentatu eta garatzen dituzte. Bertan, partikula kopurua, hezetasuna eta temperatura kontrolatzen dituzte. Helburua, muntaia eta proba guztiak kontrolpeko baldintzetan egiten dituztela ziurtatzea da. Laborategian, enpresak azken urte hauetan garatu duen lana aurkitu dugu, baina baita, etorkizunerako prestatzen ari diren proiektuak ere. Besteak beste, Martera 2028an joango den misioan buru belarri murgilduta daude. Planeta gorrian lortzen ari diren laginak bueltan ekartzea da helburua, eta horretarako beso robotiko bat diseinatzen ari dira. La misión de AVS en este caso... Kasu honetan, AVS-ren eginkizuna da lagin horiek jasoko dituen eskua garatzea. Benetan elementu erabakigarria da. 2028ko marteratzea multimisio bat izango da. Hainbat jaurtiketa eta rover eta lurreratzaile ezberdin beharko dituzte, bertan lortutako laginak ekartzeko. Son unos tubos. Odi batzuk dira. Hau 3D impresoran egina da, baina jatorrizkoa titaniozkoa da. Hau garatu genuen lehen prototipoa da. Egia esan gaur egungoak ez du zerikusi handirik. NASArekin harreman zuzena dugu, baita roverraren gainerakoa egiten duten enpresekin ere, eta denok batera diseinua osatzen ari gara. Nola funtzionatzen du? Bueno, la particularidad que tiene esta mano Esku honek badu berezitasun bat. Gai da odia horizontalki hartzeko lurrean badago, baina vertikalki ere hartzeko gai da. de cogerlo verticalmente. Oso erraza. Muy complicado. Oso zaila, kontuan izan honek gutxienez 30 aldiz funtzionatu behar duela, beste planeta batean, muturreko baldintzetan eta gainera ezin duela huts egin. Honek huts egiten badu, Misio guztiak huts egiten du. Beste gailu bat, Perseverance roverrak daramana, da, zakitongi esango dudan, MOX izenekoa, ez da? CO2 hartu eta oksigenoa sortzen du. Ez dakite gizaki ara joaten denerako atmosfera edo airea egokitzen ari den. Bai, bueno, ideia hor dago. Osea, azken finean, oksigenoa sortzeko gai izatea, bueno, dauka helburuz, gizakiak horra joaten denean, arnastu ahal izatea. Hori frogatzea da, helburua. Bai, frogatzea, gai garela hor Marten oksigenoa sortzeko. Ze ez da berdina, berriro esaten dut, lurrean elektronika ondo funtzionatzea eta Marten ondo funtzionatzea. Etorkizuneko misioetarako garrantzitsua izango delako hori zehaztea. Bai, hori da. Everywhere I go, I'm the first. It's a strange feeling. Step outside the rover, first guy to be there. Climb that hill, first guy to do that. 4.5 billion years, nobody here. And now, me. Hor dago, helburua ez da, gizakia Martera eramatea edo bidaltzea. Dataren bat edo jarriko bagenu, noiz iritsiko da gizakia Martera. 10, 20, 50 urte gizakia Marten noiz. Bai, bueno, hori galdera ona da. Nik ez dakit, ez daukat erantzuna, baina posible da, ez dakit, 20 urte barru, ailegatzea, ara, nire ustez, jartzen den diruaren arabera izango da. Bai, denbora diruaren arabera izango da. Mars 2020 misioaren arira, NASAk hainbat eduki interaktibo eskaintzen ditu sarean. Adibidez, Perseverance uneoro non dagoen erakusten duen mapa hau. Hau da, roverrak orain arte egin duen ibilbidea. Eta hau, distantzia kilometrotan. Marteren itxura modurik zehatzenean ezagutzeko berriz, beste baliabide hau proposatzen dizuegu. Roverrak berak hartutako irudietaz baliatu dira, 3 dimentsioko esperientzia interaktibo hau sortzeko.
Urte honetan zehar, Perseveranceek ezagutu dituen kokalekuak bisitatzeko parada ematen du. Roverra gidatu nahiko zenuke? Aplikazio honek hori eta beste hainbat esperientzia jarri ditu eskuragarri errealitate areagotuaren bitartez. Adibidez, Mars 2020 misioaren koetea zure etxeko balkoitik aireratu dezakezu. Edota roverrari atmosfera zeharkatzen eta Marten lur hartzen lagundu. Eta bukatzeko, aterako dugu selfie bat Marten? NASAk sortu duen baliabide hau erabiliz oso erraz egin daiteke. Argazki bat igo eta gustuko fondo aukeratu, besterik ez da egin behar. Berehala izango duzu muntaia deskargatzeko moduan. Eta ondoren, NASAk Countdown to Mars traolitzarekin sare sozialetan partekatzera gonbidatzen zaitu. Zientzialarien arabera, Marte laborategi ezin hobea da bizitzaren jatorria ulertzeko. Horregatik, zundak bidaltzeko teknologiarik aurreratuenaren alde egiten dute. Baina espazioa zabala da, baita AWS enpresaren garapen eremua ere. Besteak beste, asteroideetan laginak hartzeko baliagarria den espazioko xurgagailu bat garatu dute. Espazioko zaborrarekin amaitzeko konponbide ezberdinak ere lantzen ari dira. La basura espacial es un problema real. Espazioko zaborra benetako arazoa da. Orbitatzen geratzen diren sateliteen kopurua arriskutsua da misio berrientzat. Teknologia horien bidez, orbitatik kendu nahi dira sateliteak. Edo haien bizitza luzatu, jaurtiketa kopurua gutxitzeko. Nola funtzionatzen du? Esta pieza, en concreto, es una pieza... Pieza hau zehazki, Europako Espazio Agentziaren lurra behatzeko satelite guztietan joango da. Ekipo hauen bidez, zerbitzu satelitea orbitatik atera behar den satelitera hurbiltzen da, eta lehenik eta behin harrapatu egiten du. Euskal ingeniaritza ilargira joateko ere ari da prestatzen. Irudiotakoa, ilargian etxeak eraikitzeko egiten ari diren proiektua da. Ingeniarien hitzetan Robert Gantry edo Robert Garabi bat da. Roberra gurpilak dituelako, eta garabia erdialdean ilargian eraikitzeko edo ilargian eraikinak muntatzeko edo zein tresna jartzeko eta mugitzeko aukera ematen duelako. Ilargian pentsatzea ezinbestekoa da, lurreko satelite natural bakarrera joateko misioak ugaltzen ari baitira. Izan ere, ilargia estrategikoa izango da etorkizuneko misioetan. Uno de los conceptos que se están trabajando ahora... Martera joan aurretik, ilargia base gisa erabiltzea da orain lantzen ari garen kontzeptuetako bat. Gainera, Martera joan aurretik teknologiak probatzeko ere toki egokia izan daiteke. Para probar las tecnologías que luego irán a Marte.